Kaixo danoi, Garazi Nabasnaz, musikaria eta akordeoilaria. Eta gaur musikaren inguruan hausnartzen ibili gara. Gustatzen jata esatea ez dela hitzaldi bat, baizik eta hausnartzeko topaketa bat, eta ikasleekin batera saiatu gara musika definitzen eta aurreiritzi batzuk gainditzen edo esango neukenik. Zuei, kaixo danoi. Gure neban hasi joten zen, nik normalean kontzertuak emoten dut ez hitzaldiak. Orduan zan pizkat lasaitzeko danok eta holan izotza pizkat apurtzeko, bale? Zeran zauzie, lehenengo. Ondo? Bale. Hau ez da izango txapa bat, bale? Ordu betekoa. Izango da pizkat elkarrizketa bat, topaketa bat, debatitzeko pizkat eta danon artean lortzeko sosier bukaeran. Sosier, ez dakiz zer, baina hobeto da esjartzea alburu bat, ostantzean presinioa sartze dutzegu gure burueri, bale? Lehenengo gure utzue galdetu, ze petzetan dozuen jodotenaren inguruen. Ze deskripzio edo ingo zenduken horren inguruen. Altzau eskua gure basue eta, venga, bota. Bale, perfecto. Besteren bat, oso lasaia esaten dau. Besteren batek, zeo zer? Venga, bota, barrindala, esan. Arraroa, bale, lasaia, arraroa, ze gehiago? Venga, dozen gauza, niri barrinatara esaten duzuen, ez dutzuete paituko. Lasaia, arraroa, zo zer gehiago? Zeo ez gehiago? Akordeoaren inguruan zo zer, espero zen duen olako soinu edo? Ez, bale, perfecto. Bale, ze motatako musika entzuten duzue zuek? Regetoia, bale, ondo, esan, ez da pastan ez ebez. Zer gehiago, regetoia, zer gehiago? Ez ebez gehiago, zindo zinetzi. Esan izenak edo? Zetak, bale, venga. Zetak, zer gehiago? Ez dakizue ointze edo zer? Zetak bakarrik? Zetak euke dago hemengo sari, el único. Bueno,
Bueno, gure neban hasi aholan joten, pizkat jakiteko zuen iritzie, eta batzutan zaila dalako deskribatzea musika hitzen bitartez, ez? Hau igual nik bez ez dakit hitzegaz deskribatzen, baina ni saiatu naiz improvisetan, lehenengo pentsetan gendun ezala egongo inor hemen, eta egon gara bakarrik ja batzeko momentuen, joateko etxera, ez ebes barik, eta baten agertu zari dano korriketan, izutu gara purbet, eta pentsiot, bueno, ber, ze joten duten ointxe sentimendu horregaz, ez? Pizkat, ez neban espero, hainbeste jende egotea, esan egongo inor, berez, agertu zari korriketan, ez da denborarik pentsetako zuen aurpegiak ikusteko, eta esan venga, aber urtetan jatan, eta bitu, norbaitek lasaia esan dau, nik kontrakoa senti duten neban, lasaitasunaren kontrakoa. Baina bitu, batzutan hitzeke engainatu egiten dozkue, bale? Eta arraroa, fijo, nik iten duten guztia da super arraroa. Osea, super fijo, bale? Baina arraroa zer da, iten jatzulako ez ezaguna, ez? Horregatik, klaro, bai. Entzungo bazen du irutan ja, esan izango hain arraroa. Zeia, bakizu zer gertatuko dan, bai? Orduan ezakigunean zer gertatuko dan, zaten dugu, ostra, ze arraroa, ez ezaguna, ze beldur batzutan, ze beldur, hemen ez dut egingo nik ez ebez, baina beldurtzen gaitu, ze belarria oso tontua da, bai, esan bortze gauzak, 10.000 aldiz, iteko ezaguna gauzak, bale? Bueno, hau esan da. Itzaldiaren izenburua da pizkat, musak lotan daudenen, lotan edo baituta ote daude, saiatuko gara musikaren inguruko hausnarketa ezberdinak egiten, bai? Ez da izenburu bat espero dagoena ez ebez, bale? Esan sozio poetikoa, zuei bez esateko ingo dugu hau eta hau eta hau, ez, ingo dugu urtetan dana, bale? Venga. Bueno, bale, lehengo, musika, zer da, norbaitek esango ezte? Zer da musika? Nik bez ez dakit, Osa, galdetzen hau, bale? Venga, ba, neskak, sariei danak neskak. Edo danak. Soinua, bale, perfecto. Soinu barik ez da musika, ez? Hori imposiblea da. Bale, zer gehiago? Sentimendua, bale, perfecto. Zer gehiago? Soinua, sentimendua. Bale, orduan, soinua eta sentimendua hartuta, ze definizio aldotzegu emon musikari? Horrepitzekaz bakarrik. Soinuaren bitartez, adierazten diran, sentimenduak. Adieraztea zer da, espresatzea, ez? Bueno, horrepiekaz ja aldugu emon definizio bat. Balio dozko horrek? Definizio horrek? Izan daiteke, ez? Da oso irekia, oso zabala, baina hor, adibidez hau sartu leike, ez? Sentimendu batzuk adierazi dugu soinuaren bitartez. Bale, ok, jazta. Ondo? Bale, bueno, etimologikoki, titulari bebai referentzia eginda, musika hitza musen artetik dator, bai? Berez grekeraz, esaten da musike, dala musen artea, nortzu ziren musak, bakizuen musak nortzu direzan? Historia klasikoa da, zozer norbait egiten dau, ez dakit ondinoko hautaskoak edo deko zozan, nila galtzen azorde behatzen, baina, bueno, musak, nortzu dira musak? Venga, esan, hortik. Esan, bota. Ez dakizu? Bale. Bueno, musak ziran, izaki batzuk erdi jankotiarrak, bueno, ez dakigu jainkosak diran, ze jainkoa dira Zeus eta horre danak, hau ez ziran pizkat jainkoa, baino pizkat ezain lehengo mailakoak, bale? Musak ziran Zeusen eta Nemosinaren alabak, bai? Ziran izaki ezbardinak, eta izaki horretako bakoitzari emonjakon arte mota bat, bai? Bale? Orduan dauz behatzi musa, eta musa bakoitzak deko arte bat. Eta musa horiek, greziarren iritziz, iten ebiena da artistei susurratu belarrietara, eta esan zegin barre bien. Bai? Orduan, artea edo musika nondik dator? Nondik dator? Jainkoetatik, se supone, bale? Definizio etimologiko horretatik, bale? Musak ziren, grezien jainkoen alabak edo esango geunke, bale? Greziarrenak. Ados? Bale. Orduan, horti dator ritza. Ze beti esaten dugu musika, baina azten gara irakurten, eta ostras, etimologia horrek emoten dozku kristonako pisua. Musen artea jainkosen edo zeruko edo divinitateen arte batzuk. Ostras, ze fuertea. Nina igual ez dut joten hori jakinda. Vale? Bueno, ez gara sartuko erligioan taulako gauzetan, gure bau zer esan, ni superirikita. Vale? Vale, bikain. Orduen, horretaz aparte, musika ikusten duzue idatzita dago, bai? Mus zera erro hori, esaten dabe datorrela men errotik, dala Indo-Europarren hizkuntzen erro bat, eta horrek esan nahi dau pentsatutik, bai, erro horrek. Eta adibidez hori dau, amnesia zer da? Ez dugunean oroitzapenik, bai? Galtzen jakusanean memoriak eta. Eto manikomiotik, bai? Manikomio bai men hori dago. Beti esaten da musikariok dauzela zoratute, bueno, gauzela, igual nire bai egongo naz. Bueno, beti horregatik jarri dutzu etorre galdera ikurra eta harridura ikurra hori. Beti da, edozein gauza biatzen duzu eta beti zoroak agertzen da erdian. Ez dakit nondi, baina beti agertzen da, bale? Bueno, musikaren jarduera, esaten ja Grezian, musike tekne, bai? Eta gero latinez, ars musika. Latina egiten duzuen norbaitek? Zesari letretakoak edo zitzetakoak.
Ez dakizue, zesarien letrak edo zientziak? Ez dakizue? Zeiten duzue, bio, mate, tekno eta horre danak, edo historia guztiak, momentuz ez oso aukeratu. Batxillergoan aukeratzen duzue. Vale, bueno, momentuz danak, vale. Baina batzuk badakizue matetik edo zientzatik jongo sarien edo letretatik, ez? Vale, bueno, latina ingo zuen ordino. Ez teko zuen latina ondinoko laugarren debeatzen? Vale, bueno. Gero latinez ars musika esaten jakon, bai? Tekne hitz horrek ze goratzen dotzue? Tekne, ze alda izan? Teknika, vale. Orduen, ze izan daiteke musike tekne? Musikaren teknika, ez? Orduan, suposatzen da, greziarren iritziz, musika egiteko teknika bat behar zala. Zer da teknika bat? Zer da teknika? Adibidez, nik jotzeko, akordia jotzeko zer behar dut? Eskuak. Eskuek hasiten dodaz gauza batzuk, ez? Nik ez badakite eskuak kontrolatzen eta botoi bakotza zer dan edo ze soinu dekon, ez deko teknikarik, ez? Orduan, nik akordia joteko teknika bat behar dut. Bai? Vale. Perfecto. Bueno, ontxe jarriotzu edaz gauza batzuek, filosofota batzuek esandako hitz batzuk, ulertzeko zer dan teknea. Bitu, Aristoteles esaten eban, teknea sortzen da, behaketa empiriko askotatik antzeko kasuei buruzko nozio unibertsala sortzen danean. A ber, asaltzen dut hau. Bueno, zientzialariak edo, normalen iten dabena da, behatu edo ikasi aztertu gauza bat superkonkretua, ez dakit, zelula bat ez daki zer, eta hortik ataraten daben eredua, aplikatzen da beste egoera batzuentzako, ez? Ataratzen dira eredu batzuk, edo formula matematiko batzuk, edo gauza batzuk, ulertzen duzkuena espliketan, saiatzen duzkuena espliketan beste egoera batzuk, ez? Bakizue formulak, ez? Matematikako formulak. Dekiez letrak, eta letra horiek zenbakiekaz betetzen dugu zanean, egoera konkretu horretarako emaitza bat emoten duzkue. Horregatik dira formulak letrekaz, balio izateko unibertsalki, edo zen egoeretarako. Vale. Ulertzen da, hori esplikatuta, esaldia? Vale, perfecto. Orduan, esaten dozku, ezagutza da, esperientzia singularrarena, bai? Baina, teknea da unibertsala, ezagutza unibertsala, bai? Ulertzen da hori? Zelula bat ikertzen dugunean, zelula konkretu bat, niz nazientzelaria, baina nabil espliketan zuek ulertzeko, bale? Gauza konkretu bat, gorputz konkretu batean. Guk hori ezagutzen badugu, aztertzen badugu, ez dakiz zer, hori da, esperientzia singular bat, uniko, bai? Bakarrik betetzen dela, egoera horretan. Baina hortik, ataraten badugu eredu bat, edo formula bat, suposatzen da, formula horrek balio euskula unibertsalki, beste egoera batzuetara. Bale? Horregaz ulertzen da, Aristotelesen esaldie? Bale, perfecto, venga. Orduan, hori izan da. Greziarren ustez, jakintzuagoak ziran, teknea eukienak, esperientzia. Esperientzia da gauza bat oso konkretua eta singularra. Eta teknika da bat, da unibertsala. Ulertzen da hori? Bale, bueno, alde batetik. Bale, Platon osuena, ez? Bai, edo ez? Bale, venga. Platonek esaten eban Aristotelesen ostean. Ez aldu musikariak teknea kombinatu daitezken soinuak eta ezin daitezkenak dakienean? Musikariak teknika deko, ezagutzen dagoenean, soinu guztien kombinazioak. Hori da musikaren teknika jakitea, ez? Bale, hori izan nahi dau. Eta gero esaten dau. Eta musikaren ez jakinak, hau da, musika ez dakianak, ez jakina da horretaz ulertzen ez dagoenean. Hori bai, ez? Orduan hor jarri dutzuet, musika ulertu behar da? Bai edo ez. Osa, hau jodotenanik, ulertu behar da edo ez. Zergatik ez da ulertu behar. Jakin behar da, bale. Jakin eta ulertu, bueno, izan daiteke bardina. Gero hitz egingo dugu honetaz gehiago, bale? Baina hau entzuteko, entzun daikezue bardin, ez? Osa, ez dozue jakin behar zen nota jodoten, edo ze ritmo dekon, ze kompas, ez dozue jakin behar, ez? Bai edo ez? Bale, bueno, aldozue disfrutatu, edo ez disfrutatu, edo gozatu, edo ez gozatu, edo gustatzea, edo ez gustatzea. Baina ulertu, hemengo inork ez da ulertzen. Segatik hori ulertzeko jakin behar dalako pilo bat, bai? Orduan, printzipioz musika, izango dugu ez dela ulertu behar. Gero hausnartuko dugu gehiago horren inguruen, bale? Norbaitek badeko oso zer esateko esan, Altzau eskue, tranquil, bale? Venga. Bale, perfecto. Orduen, jarri dutzuet hemen gauze bat. Orduen teknika da gizaki egiten gaituana, animalien gandik ezberdintzen dozkuena. Teknika eukitea orokorrean. Eskuak erabiltzen jakitea gauza konkretu baterako, adibidez. Horrek ezberdintzen dozku animalien gandik. Bale? Bai edo ez, nork esan dago baietz? Bale, nork esan dago ezetz? Bale, zergatik bai, a ber. Eta zu teknika bat egitean, zu inteligentzia behar duzu. Behar duzu inteligentzia, bale? Bale, perfecto. Eta nork esan dago ezetz? Zergatik? Bale, adibidez? Eizatzeko, bale.
Bueno, hemen dauz bi iritzi. Zaten dozku, zelan da zuri izena? Jone eta? Taulatz. Vale, Jonek esan dozku, animaliek ez dekie teknikarik, ze inteligentzia erabili behar da. Vale. Animaliek adibidez oianean bizirauteko inteligentzia daukie? Printzipioz bai, ez? Deki instinto bat, biziraupenarena, instinto de supervivencia, bai? Ta hori dau danenen gainetik, eta horrek emoten dutzie teknika bat bizirauteko, eta punto. Bai? Vale. Eta nor gehiago zuk esan dozu, ez ez. Vale. Orduan, ulertzen da hori, ez? Izan daiteke baitz, ez ez. Gero segiduko dugu debatitzen. Orduan, kontu da, teknika horregaz, guk egiten dugunean musika, ez dugu egiten musika bizirauteko, edo bai? Ez, bale. Norbaitek, zeo zer gehiago? Musika adibidez bakarrik egiten badugu, zentzua deko edo ez? Zaniman hau bakarrik honetan dazteman jotzen, zentzua deko musika egiteak? Bale, niretzako eukileik zentzua, bale? Baina musika ulertzen badugu transmisio baten moduen, zentzua deko zuretzako bakarrik egitea? Bale? Orduan, guk gizaki moduan behar dugu transmisio bat denbora guztian, eta gotea gizartean, eta gotea jendeagaz, ez? Sostantzan ze pasetan jaku. Bagauz bakarrik denbora guztien. Ze, bihurtzen gara? Zoro, bale, izan daiteke. Igual jende batzuk ez, baina orokorrean, bai, zoratzen gara pixka bat. Orduen, kontu da adibidez musika danez gauza bat transmititzeko dana, izan daiteke gu bizirauteko modu bat, ez? Musikaren transmisio. Guk aldugu jo musika bizirauteko, segatik, ze bestela soratzen gara. Eta depresioa moten dozku. Izan daiteke edo ez? Ni nabil pentsetan, altuen, ez deko tidatzita inon. Izan daiteke, ez? Orduan, hori bada musika, orduen bada bizirauteko zera zen bat edo instinto bat, da animali egiten daben bardina, ez? Edo ez? Bale. Bueno, hor usten dut, bale? Hau da, pixkat debatitzeko. Norbaite badako zozir esateko, esan, bai? Bueno, ez dakit nik pentsetan dutean hori edo, ez? Baina esan dozuenarekin, heldu gaitezke konklusio horretara. Momentuz, bigarren diapositiban, gero bosgarrenean esango, bale? Bale, orduen, esan dugu, musika ez dela ulertu behar, momentuz. Bale, musika izan daitekeala bizirauteko teknika bat. Edo ez, edo ez. Ze adibidez dauz txinpantze batzuk, ontsa ez nazgolatzen ze espeziedan, baina iten dabela zarata batzuk zuhaitzetan ahuyentatzeko termitak. Orduan, botatzen dabez termitak, eta orduan igoten direz. Orduan, hori da musika egiteko modu bat. Baina eurek zetarako iten dabez, dabe egiten musika artea sortzeko edo orden bat emoteko soinui, zetako iten dabe, termitak botatzeko handik. Orduen, animaliak egiten dabe musika? Ba ez, nire ustez. Egongo dira hor zientzelariak aztertuko dabena, bale? Baina berak esan dauan adibidez, karo, animaliek ez dabe egiten, esan dugu, teknika bai badekie, baina musikaren teknika deki animaliek? Zegatik, ze musika egiteko ze behar da. Ze esan dugu dela, soinuaren espresioa. Animaliek dekie behar bat espresatzeko soinuaren bitartez? Espresatzeko, ez bizirauteko, Ez, ez? Ez dekie behar bat... A ber, txoriek kantatzen dabe, baina zetako kantatzen dabe. Ez dabe kantatzen kantua dalako ederra, ez? Edo bai, ez dakigu, baina, bueno, printzipioz ez, bale. Bale, orduen, gizaki egiten gaituena, izan daiteke musika, adibidez. Teknika ikusi dugu ez dala gizaki egiten gaituena. Baina gero zientzarerik esaten dozkue, bale, teknika ez da gizaki egiten gaituena, baina badekogu teknika bat super zorrota eta super zehatza, ez dakit, adibidez, pinponera jolasteko teknika. Hori da teknika bat oso konkretua, oso txikia. Hori animaliek alda behin? Ez, bale, orduan, teknika oso zorrotza eta oso altua behar danean, nor bakarrik alda behin hori? Gizaki batek. Ikusi oso orduan da dana gradua edo maila. Bale? Ulertzen da? Da pizka lio, Nire bailietan nasapur bet, Baina, bale, bueno, segitzen dugu. Orduen, teknika egiten dozku gizaki, danean oso zehatza eta oso zorrotza. Eta musika jotzeko behar da teknika bat oso txikitxoa. Bai, atxamarrak erabiltzen dira esanak oso mugimendu txikiak egiteko, eta animaliek ezin dabe hori egin. Vale? Hori alde batetik, eta gero animaliek ez dabe behar espresio bat, artistikoa. Bai, ze animaliek egiten dabena da biziraun edo reproduzitu. Guk ja hori, se supone, superadu dugula. Se supone, batutan ez, baina bueno. Vale, orduen, hori esan da, zein da musikari baten helburue? Musika jo, vale? Baina horretaz aparte? Heldu publiko, vale? Transmitidu publikoari zozer, vale? Zozer gehiago, transmititzen dugunean publikoari, a ber, zeran esaten duten hau. Osa, nik ointzein dutena zer izen da. Nik sortu dut, momentu horretan. Vale. Zer sortu dut? Soinua, vale? Eta soinu hori nolakoa izen da?
nik nahi nebana, bale? Eskerrak nik nahi nebana, ze bestela, ez banaz kapaz hori egiteko, bale? Eta nik esaten badotzuet, oitu, ni nengoanean lehenengo batxilergoan, iten neban piano komplementario konservatorian. Akordeoia normalki, eta gero bigarren instrumento moduan piano. Eta neukan irakasle bat super ona, joten nebala super ondo, eta jartzen neuzan kuaderno bat eskuen ganean ez begiratzeko, eta orduan dana txarto joten neban ez nebalako ikusten. Eta ni nengoan pizkat horre, ez dakit nola esan, pentsatzen zerrin, lehenengo batxilergoan gero pasetako unibertsitatera edo ez dakit zer, nik bio ikasi ebar neban. Eta nengoan apurua pentsetan, eske musika asko guztien eta, baina musika zertarako balio dau. Osa, nik zer aldotin, ni alnaz joan, ez dakit, Afrikara eta eraiki zubi bat musikagaz? Ez. Aldote osatu pertsona bate gaixori dagoena? Ez. Ez dakit. Orduan, zer aldotin musikagaz? Eta berak esagoztan, eske musikariok gara edertasuna sortzen dugunak. Eta ez dekogu helbururik hori bakarrik, edertasuna sortzea. Eta zer da edertasuna? Nik ez dakit, gero, azkenengo diapositiban ikusiko dugu, bale? Eta hori zagoztan, eta gelditu jata grabauta, 15 urtegaz ez nagoztan, edo 16. Eta dekoaz hogeita beratzi, eta ez diata astu, eta beti zetot klase guztietan, bai? Osa, guk, inbar dugun bakarra da jesarri eta edertasuna sortu. Bai? Segatik, lehenengo ez gauzelako oianan, eta ez dagolako lehoi bat guratzetik, eta ez dugu biziraun behar, orduan dekogu denbora, dekogu gure baskarie janarie, dekogu non loin, orduan hori dana azetuta, bai, oinarrizko beharrak azetuta, gu jesartzen gara aurkio baten, eta esaten dugu, venga, sortuko zeo zer ederra dana. Ederra zer dan eta zer ez dan gero ikusiko dugu. Bale, ulertzen da hori? Eta hori animalia bat egiten dau? Ez. Bale, perfecto. Bale, orduen, azkenengo, diapositibo honetako azkenengo gauzea. Artista eta artisauaren arteko ezberdintasuna, norbaitek daki, artista y artesano. Artisaua da artesano. Zer da artisau bat? A ber, esan. Ez, bale. Zer da artisau bat? Egon sarie ferias de artesania, eta horietan, merkados de artesania. Zer saltzen da bertan? Gauzak, bale. Perfecto. Norbaitek gehiago? Artisauek egiten dabe. Batzutan, eskuz egindako gauza oso konkretuak eta oso ez direnak errezak egiteko, eta behar dana denbora asko, eta bueno, eta makina baten bitartez ez dana egiten, momentuz, bai, artesanoak. Ados? Bastakit, kristalesko figura egiten da besanak, por ejemplo. Bale, eta artista bat zer da? Zezan dugu, musikak ez dekola helburu konkretu bat, ez? Orduan, ezberdintzen dagoen artisau bat artista batengandik, artisau batek inbar dau figura bat X. Bale? Eta artista batek zein bar dau. Azten da gauza bat iten, eta inbar dau zeo zer, edo ez dau inbar ezebez, da urtetan jakona. Ez? Orduan, artista bat da helburu bat ez dekona. Bai? Orduan, azten gara joten, ni azinaz joten, zazan dut, bueno, hau izan da improvisazioa, ez da bardine, baina momentuan sortu du gauze bat, bale. Ez nekian, banekian 2 minutu gure nabala irautea, jarri dut kronometroa, eta jazta, eta gero urten dana. Bale? Osa, ez dut bilatu zeo zer konkretua. Nik aldot pentsau, gure hot izate akordeio eta gure hot tonu hau. Bale, baina ez dakit ze nota guztiek joko dutezan. Bale? Baina artisau batek, bai, gure dauin jarroitxo bat, edo gure dauin leio batean jartzeko bidriera bat. Bai, ulertzen da ezberdintasuna? Bale, biek eukibar dabe teknika, baina artisauak behar dau teknika gauza oso konkretu baterako. Eta helburu bat deko hasi baino lehenagotik. Artistak ez deko helburu bat. Bale? Bale. Orduan, zertako balio musikak ezertarako, bale? Bale, orduan hori da ezberdintasuna ejekutante eta interpretaren artean, bai? Ejekutante bat zer da? Zer da, ke ez ejekutar algo? Normalean ordenagailuak, jartze dutzazu play, eta ez egiten dau. Egin, eta punto. Ordenagailu bat emote dutzazu partitura bat, eta joten dau tal cual. Vale. Baina ordenagailu horrek deko helburu bat, deko espresio bat, deko hausnarketa bat. Ez. Eta interprete batek bai edo ez. Se supone nire moten doztienean partitura bat, pentsatzen dutela apurbet segure duten, ez? Analizatzen dut, eta analizatu ostean ez dala dana analizia, pentsatzen dut, bale, esaldi hauekaz nik urot hau eta hau eta hau. Eta hemen urot jo fuerte, hemen suabe hau, hemen laburra, hemen luze hau. Bale? Orduen, interpreta izango zen artista, bai? Eta jotzaia edo ejekutante izango zen artisaua. Danek behar dabe teknika, baina hausnarketa eta helburuak dire ezberdinak. Bale? Venga. Ze filosofiko jarri ganezan. Bale, orduen, hau izan da dana del musike, hortik atara dugu hori dana, Baina ontsa hasiko gara definizioak emoten. Sartuna RAE, dakizu Real Academia de la Lengua Española, horretan, musika behituot, eta topeoaz pila bat definizio. Eta batek bezek ez doztie konbentzidu.
Orduan, danon artean jongo gara hausnartzen apurtxo bet, eta jarriko dutzuedaz adibidez berdinak, apurtzeko pizkat esaten dozkuna izteiak. Bai? Euskarazko entziklopedian biatuot, baina egoan bakarrik sarrera bat, eta hemen dauz pilo bat, orduan joku gehiago motozku. Bale, orduan, lehenengo definizioa, esate dozku, melodia, ritmo eta harmonia, kombinatuta. Hori da musika. Ados hausie edo ez? Bale, bai, zegatik? Orduen, esate dozku, melodia, ritmo eta harmonia, bakarrik 3 elementu. Musikak bakarrik deko zorrek 3 elementuek? Bale, baditu, baina baditu gehiago, se supone. Bale, norbaitek zeo zer gehiago esateko? Venga, bota, que no pasa nada, bale? Oinarrizkoak. Bale, perfecto, ondo, bale? Adibidez ez badau melodia, orduan ez da musika. Hori esaten dozku, definizioak. Osa, ni nabil kritikatzen, ez nabil... Bai? Ez badekogu melodiarik, orduan ez da musika, horren arabera, ez? Iztei honen arabera. Bai edo ez? Bai. Baina horrek esaten dozku, melodia, ritmo eta harmonia kombinatuta. Bat ez badau, orduan ez da kombinazio hori emoten. Berak esate dozkuna, orduan ez da betetzen. Orduan, perkusiñoko pieza bat ez da musika. Segatik ez dagoelako perkusiño indeterminatuzko pieza bat. Osa, tamborrek ez dekien nota batzuk. Eta melodia bat se supone dela altuera batzuekaz indako esaldi bet. Ez badekogu soinu alturarik, bakarri dekogu kolpeak, orduan ez da musika. Hori esaten dozku, horrek. Entzungo dugu adibide bat? Vale. Entzungo dugu apurtxo bet, bale? Eta hor deko zuen partitura. Segitzen duzue? Ez da intzaia, ez? Erdikoa, goian, erdikoa. Aldogu segidu pultsoa, ez? Erreza, ez? Bale, hau ez da musika edo bai? Bai, ez da? Orduan, definizio hori, ez dozko bali horrek, ez? Bale. Ez dauelako melodiarik hemen, bai? Dauz, ikusten bauzuen normalean, partituretan ez dakit irakurtzen duzuen edo ez, baina behintzat eskolako musika induzue danok, ez? Flauta eta hori dana. Bale, bueno, flauta dozak, ja flauta joten dan. Normalan egoten da hemen klabe bat, solen klabea edo farena. Eta ez dau esebez, segati dalako perkusiñokoa. Bai, orduan ez eta egon notak espazio batzuetan ez deki altuera hori. Adibidez, hau ez da sol. Da danbor konkretu bat eta puntu. Bai, ze danborrek ez deki nota konkretu bat. Bale, orduan da, idazteko modu bat, baina ez deko altuerarekin zer ikusirik. Bale, altuera konkretu bategaz. Bale, orduan ez dau melodiarik, bakarrik dau zer dau? Ritmoa. Eta harmonia zer da? Norbaitek esango zer da harmonie? Zer da zer harmonikoa joten dugunean? Adibidez. Hau zer da? Melodia edo harmonia? Melodia, vale? Eta hau, por ejemplo, karkatu. Ordana batera, zer sortatu da? Harmonia. Harmonia, emoten dozkue, soinu asko batera, askok batera, bai? Vale, perfecto, orduen. Harmonia egoteko zer behar dugu? Zer behar dugu? Melodia bat, eta akompainamendu bat edo ez. Edo melodia bat, edo melodia asko, minimo melodia bat. Bestela, ez bada alturarik ez dago harmoniarik. Ze harmonia sortzen da altuera, noten izenekin, nota ezberdinekin. Orduan hemen, dago harmonia edo ez? Ez. Orduan, 3 elementutatik bakarrik dekogu bat, erritmoa. Eta ez da musika edo bada? Bale, orduan, kentzen dugu definizio hori. Bale, venga, beste bat. Hori alde batetik. Gero, jarri hotzuet beste barkatu.
Duen, zentzu dira musikaren oinarrizko elementuak? Berak esan dozku definizioaren arabera horrek hirurak. Ikusi dugu horrek hirurak, sin más, ez dira hain oinarrizkoak. Ze erritmoagaz bakarrik aldugu euki musikea. Orduan, oinarrizkoak ez dire elementuak. Oinarrizkoak izango balira, beharrezkoak izango litzatekez, baina ez dire oinarrizkoak, ez dire beharrezkoak. Ulertzen da hori? Vale, venga, nik ite dut berba superarin, vale? Osa, que pareu ez badozu ulertzen. Vale, ze elementu gehiago dauz musikan? Ritmoa, melodia eta harmoniaz aparte. A ber, saiatu, venga. Hau zergatik da akordeoia? Zer deko berezia akordeoiak? Soinua egiten du, baina soinu mota konkretu bat, ez? Osa, zuek badakizue akordeoia joten baut, hau akordeoia dela, baina violin bategaz joten baut, bakizue dela violina. Zer ezberdintzen dago akordeoia eta violina? Nota bardina joten badugu zaten dute? Ze soinu mota. Vale, ze instrumentu mota. Ze instrumentu mota bakoitzeteko soinu mota bat. Eta soinu mota horrek ze izen deko. Zer da joten duguna etxe batera sartzen garenean? Timbrea. Hori da timbrea, vale? Instrumentu bakoitzeteko bere timbrea. Izan daiteke kolorea, por ejemplo. Ba, entzuten dut akordeoaren kolorea, batzutan pinturan bezala zaten da. Hori da akordeoia zedeko kolore konkretu bat. Vale? Hori da violina zedeko kolore konkretu bat. Timbre bat. Vale? Orduan, musika joteko behar dugu instrumentuak ahotsak edo soinua sortzen dabezan gauzek. Eta gauza bakoitza deko timbre bat. Orduan, musika sortatzeko ze behar dugu. Timbrea. Bebai. Hori fijo. Vale? Ze timbre barik, ez da musikarik. Orduan, izan daiteko oinarrizkoa elementu hori, ez? Bai edo ez? Vale. Zer gehiago? Ze elementu gehiago aldire egon musika suertatzeko edo suertatzeko? A ber, venga, buruari emona purtsu bet. Zer behar dugu? Soinua, komunikazioaren zera sua suertatzeko, zer behar dugu? Medio bat, ez? Orduan, zer behar dugu? Musika entzuteko. Hemen non gauz, momentu honetan? Zer da hau? Gela bat zer da? Espazio bat, ez? Vale? Orduan, espazio bat behar dugu bebai, ez? Orduan, espazioaren arabera, musikak sonatuko modu batera edo bestera. Adibidez, egongo bagina eleiza baten, nolako izango litzateke soinua normalean eleiza baten? Ez altua, baina oihartzun askorekin, eko askorekin, por ejemplo. Bai? Ze zapaia oso altue da, arriskoa da, oso handie da, orduen deko kristonako ekoa. Eta ez litzateke izango posiblea gu ulertzea. Segatik, espazioak emote eskolako kristonako resonantzia. Orduen, ez da ulertzen, hitza ez da konkretua, por ejemplo, hitzaren kasuan. Ulertzen da hori? Vale, bagauzko basulo baten, ez da izango soinu bardina, ez? Mendien bagauz, dana libre, txoriak entzutaz gain, ez da izango soinu bardina, ez? Bueno, behar dugu espazio bat. Bai edo ez? Vale, perfecto. Orduen, dau hemen obra bat, dala pizkat arraroaren ezaugarri hori betetzeko, jarriko txuet apur bat, vale? Hau da obra bat dauena inda esaldi bategaz. Osa, elementu bakarra, musikarena, gero esango estezue musika iruditzen jatzuen edo ez. Dira esaldi batzuk. Da, kompositorea Alvin Lucier esaten gauza bat, eta esaten dau. Ingles esaten dau, baina, bueno, ulertzen dozu inglesa, esango txuet erderaz. Nau jesarrita, gela batean, dala zuek zauzien gelaren ezberdina. Vale? Nau grabetan nire ahotsaren soinua, eta nire ahotsaren soinua erreprositokot espazioan zehar, gela honetan zehar, behin eta berriro. Bai, ulertzen da? Orduan, berak iten dagoena da, hau da nire hitzak, iten dagoena da, grabatu espazioaren erresonantzia, ez bere ahotsa, ez deko mikro bat hemen. Dauz mikroak gelako espazio ezberdinetan. Orduan, adibidez, dau mikro bat punta horretan, beste bat punta horretan, beste bat mailaren azpian, eta grabetan da erresonantzia hori, ez bere ahotsa zuzenean. Vale? Orduan, berak irakurten dau esaldi do totxito hori behin eta berriro, eta grabetan dau leku ezberdinetatik. Frekuentzia, osea, erresonantzia, bai? Espazioak emoten dotzana bueltan. Bai, ze dire uinak, soinua dire uinak, ez hori ikasi duzue? Orduan, uinek zeiten dabe, pareten kontra, zeiten dabe, rebotatu, bai? Orduan, pareten kontra rebotatzen daben ostean, hori da grabetan dauana, ez zuzena, ez dau grabetan hau. Grabetan dau, uina bueltan datorrenean, bale? Entzungo dugu apurbet. A ber, hasieratik, hortxe. Different from the one you are in now. I am recording the sound of my speaking voice, and I am going to play it back into the room again and again until the resonant frequencies of the room reinforce themselves, so that any semblance of my speech
with perhaps the exception of rhythm, is destroyed. What you will hear then are the natural, resonant frequencies of the room, articulated by speech. I regard this activity not so much as a demonstration of a physical fact, but more as a way to smooth out any irregularities my speech might have. Entzune? I am sitting in a room Entzun. different from the one you are in now. I am recording the sound of my speaking voice, Aldatu da zozer, aurrekotik. and I am going to play it back into the room Apurtxo bat, again and resonantzia. again, Botako eta aurrera, bale? until into the room again and again. Ja, muntzeetan dauen, ikusteko zuek ez baren. Resonant frequencies of the room, articulated by speech. Aldatu da? Bale? I regard this activity not so much as a demonstration of a physical fact, but more as a way to smooth out Beste salto bat ingot, bale? any Da esaldi bardin, Ulertzen da zozer, azteko? Ez da ulertzen. Bale, zer aldatu da errepikapen batetik bestera? Ikusten duzu direla 45 minutu, Osa, dauz, ez dakizen bat aldaera, espazioaren da. Ba, zer aldatu da? Espazioa, bai? Nondik grabatu dan? Nondik hartu dan soinu hori, bale? Osa, hau ez da joan bera hitz egitera leku ezberdinetaraka. Baizik, eta jarri dago altaboz bat, eta reproduzitu dau, eta reprodukzio hori grabau dau, osa, hemen dago altaboz bat, pentsau, nina zela altaboza, eta dago mikro bat hor, beste bat kanpoan, ez dakit, eta beste bat komunetan. Bai? Eta hori da harrapatu dana. Ez da berez esaten dagoana, bai? Da entzuten dana. Bai? Orduan, espazioak emoten dozkube bai ezaugarri bat, ez? Kristona, gainera. Bai, niri pasan urtean joneuen markinako leizan, ez semengoan markatu, markina eta semen direla bi hauzo ezberdin. Eta zan, hain handia, hasi nintzanean espliketan obrak, ez hostiela entzuten, ez da lehengo filako, entzuten ez ulertzen. Baina zan ulertzen ez zebez esaten debana. Osa, que pentsau musika. Karo, musika entzungo zan kristonako bola baten moduen. Iten dozunan zeus ere ritmikoa oso azkarra, hemen pasetan dan bardina. Eta ulertzen ez zebez. Orduan, espazioak emoten dozku ezaugarri bat superimportantea. Bai? Vale, perfecto. Venga, aurrera guaz. Bueno, bagoratu, Albin Luzier, hau, importante, eta Janis Xenakis, biek dire 20. mendeko kompositoreak. Musika arraro horren kompositoreak, bale? 20. mendean segertatu zen? Ba, aldu zala momentu bat, 19. mendearen bukaeran, non ja tonalitatea zer da? Soinuak horren hauta, modu konkretu baten, tonu baten inguruan. Do mayor, la menor, re menor, horrek sonetan dutzu, ez? Akordeak, bale. Bueno, ba, momentu horretar arte, más o menos, piezak dauz tonalitate baten. Baina 20. mendean heltzen da momentu bat, non ja, hainbeste obra modu horretan, bapatean heltzen dena norbait eta apurtzen dagoela tonalitatea. Eta azten da, gauza barriak egiten. Bai? Ez dekiena tonu bet, ez dekiena konpas bat, ez dekiena instrumentu konkretu batzuk, bai? Kaso honetan, dekoguz perkusinoko instrumentuak, bai? Eta jazta ez dekoguz melodiarik, ez harmoniarik. Hau jarriko bazendu 15. mendean, esango ebien, buf, zer da hori zarata da. Baina zuek esan dozte zue dala musika. Ikusten dozue ezberdintasuna? Segatik ze zuen belarriek dauz ohituta perkusinoa entzutera, por ejemplo. Bai? Joango bagina hori, 15. mendera, eleiza batera jarriko gendu nau, altagoz bategaz, imposible esango zala, baina bueno, esango bien, baina ze demontre. Segatik, hori eurentzako salako imposiblea, eskeze belako entzun horrelako horik inoiz. Baina zue bai, orduan bituz ez darrina dan, zuentzako musika da, baina eurentzako esan izango musika. Eta izango ziren, Bilboko 15. mendeko biztanleak, Bueno, ez dakit Bilbo zititzen zan, igual nago esaten tontakeri bat orain. Ulertzen da? Osa, Europarrak, bla, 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 bla. Baina beste garai batekoak. Orduan, belarriak izango ziren beste garai batekoak. Bai? Eta belarriak diezen ez oso tontuak, behar dabe 10.000 aldiz errepikatzea, esango eta 10.000 aldiz bardinen, gogoratzeko zuek. Bai? Guk entzuten badugu nire lehenengo pieza 5. aldiz, esango zen duen, bueno,
pues partea guztetan jata, edo hemen hau dator. Hasiko zinateken ja ordenatzen zuen buruan. Eta igual ja esan izango hain arraroa. Ulertzen da hori? Vale, bueno. Ez ozei du nahi txapa botatzen, ez? Ikusten dutzu da sorpeiek. Vale, urrengo definizioa. A ber, nork irakurriko dau. Venga, txegatzen dau. Soinu modulatuen segida, belarriari gozamena emoteko. Gozamena. Zer da gozamena? Zer da gozatu? Erderaz, adibidez. Disfrutar. Vale? Musika batek, depende ze musika mota dan, disfrutarazten dozku edo ez. Ez. Orduan, definizio hori ja, pikutara. Vale. Adibidez, jarriko zuet pieza bat, eta ia esaren dozte zuen, nia gozamena moten dotzuen edo ez. Gainera aukiko dozue partiturea segi duteko. Eta doa koloreekaz, vale? Así que saiatu segi duten. Hau erreza data. Takot pizkat aurrera. Bai, Frenody for the Victims or Hiroshima. Penderezkirena. Vale, hau fuera. Badoa, Triangulo bakoitza da, biolin talde bat edo biolontzelo talde bat saltzen danean. Bai, tapatu belarriak. Pareko, ikusten dut zuela aguantetan. Ze pase da hor? Ze pase da? Gozatu dozue? Ez. Vale, zein dozue? Sufritu. Vale. Hau da musika? Partitura bat badau? Musika da? Vale, bai da. Baina sufritu dozue pilo bat. Musika izan daiteke sufritzeko? Bai. Zegatik, esaten dozku dala, gogoratzeko Hiroshimako biktimak. Hiroshima segertatu zen, esplotatu zala bomba atomikoa. Bai. Orduan, kompositoreak dala Christoph Penderecki, kompositore bat hilzala 2008an uste dut, 20. mendekoa bebai superimportantea, ineban euren omenez, euren sufrimenduaren omenez. Orduan zentzua deko, ez? Jakinda gaia zein dan. Bai, vale, ikusten duzue partitura, ez da la partitura ohiko bat, normal ez eta guztetan esatea. Hemen dau segunduak, 2 komila dauzenan dire segunduak, komila bakarra dauenan minutuak. Esate dozku, 4 segundo iraun bar dago honek. Tamen esaten dozku, biolontzelo batetik bostera, dauzela 10, bai? Lehengoek inbar dabe, hori zer da? Vibrato baten moduen, vale? Por ejemplo, vibrato edo, bueno, mugitzen da benean txeloak, bakizuen mugitzen da bela eskua joten da ben bitartean rollo holan, ba hori handia itea, adibidez. Bada zuzena, ez da mugitu behar eskua. Bada holan tutututu, oso askar mugitu behar da bela. Ulertzen da? Da erreza, ulertzeko partitura, ez? Ez da jakin behar irakurten pentagrama bat, vale? Hemen ez da unotarik, bai? Esaten dotzi, ebitu. Lehenengo partean, unazten dan lekuen, esaten dotzi, jo, aldozuen eta altuen, horregatik dau triangelu bat olan. Zuen instrumentuan aldozuen eta aguduen, altuen ez da ondo esan da. Aguduen zer da, goiko notak. Ba, instrumentuak emoten dauan, aguduena. Akordioaren kasuan, izango zen, hau. Vale, vale, orduen, konklusioa, ze esan dugu, ze izan da konklusioa honena. Gozamena zer? Erosten dugu edo ez dugu erosten? Ez dugu erosten, vale? Venga, pues beste bat. Urrengoa. Instrumentuen edagotzen kontzertua edo biena aldi berean. Zetakek jotzen dauz instrumentuak? Vale, eta instrumentu esa parte dauz zer gehiago? Zer dau? Vale. Eta hori zer da? Elektronika. Elektronika da instrumentu bat? Principios ez. Vale? Perfecto. Vale, orduen, badeko elektronika,
edo badekogu ointxe erakutsiko tzuez beste gauzat, baina ez badekogu 6 instrumentuak ez ahotsak, ez da musika, orduen. Ez? Horren arabera, erakutsiko tzuet adibide bat. Hau da, Stockhausenen ustez, jende gaztearen soinua. Hor zentzuten duzue. Hor fondoan. Umeen ahots batzuk. Umeen ahots horiek dauz grabauta, bai? Ez dakiz zentzutan, baina ez musikalki, bai? Eta grabazio horiek, garai baten, esanean existitzen ordenagailua, hartzen zan zinta eta mozten zan. Guraizekaz, eta pegatzen zan, sortzeko pieza bat. Bale? Orduan, dire grabazioak, zelaiko grabazioak dire kalean grabetan direzanak, edo, ez direzanak musikalki sortzen, bai? Ba, animali bat ez dakiz egiten, edo ume bat ez dakiz egiten, bai? Hori grabe eban Stockhausenek, eta orduan gero ordenatu eban, eta sortu eban pieza hau. Eta baita be, sortu eban soinuak ordenagailu gaz artifiziala. Orduan, grabazio horiek ez dira instrumentu batzuk, ez? Ze urtekoa da pieza uste dozue? Jarri daue, baina sari fijatu. Ze petzetan duzue? Dala pieza bat zarra edo modernoa? Zegatik zarra? Esan erderaz, berrenda, esan. Porque ha sonado el teléfono fijo. Bale, izan daiteke. Zegatik zarra, zegatik da pieza bat zarra. Estetikoki, osea, kontzepzioaren aldetik edo nolako dan pieza, zer da, modernoa edo zarra? Zegatik da zarra. Me llama la atención esatea zarra. Zegatik da zarra. Bale. Bale, eta zuk uste bere garaian ondo ikusita egongo zala? Ez, baina... Oin baino betoago, hobeago edo oin baino txarrago ikusita egongo zan bere garaian. Dagu baino zarragoa, pieza hau. Txarrago, baina jendeak igual ikusten zen motuke hori buruz desberdina zerako. Bale, eta orain ja ez da desberdina? Bale, orduan, orain desberdina da, esan dozu, ez nabil kritikatzen, nabil laguntzen debatea sortzeko, bale? Zenik bez ez dakit zer esan. Esan dozu, desberdina dala, eta garai baten, eukiko ebala kritika gitxi hau, salako superapurtzaia. Eta orain ja ez dan esain apurtzaia, orduan kritika gehiago eukiko da, ez? Kritika bai, baina... Bale? Esan, brenda, esan. Iragainaren guzela, baina gehiago. Bale? Bale, zegatik? Bale, igual izan daiteke, nabil laguntzen, izan daiteke iraganean zala hain sorpresa hau entzutea, ja sorpresarekin, zaten duzula, bueno, ez jata gustatzen, baina ez neban ez espero, ez dodan ez hau olakorik lehenago entzun, ba horrek esaten, horrega esaten dut, ba, da gauza barri bat, eta horrek jadeko balio bat. Hori izan nahi dozu, por ejemplo? Osa, barria sanez, ja barria izateak emote otso balio bat. Nez eta ez gustatu. Bale? Momentu honetan guk ordenagailuen bitartez, ez dugu ezin 1000 gauza, nahi dugun beste, orduan ja ez da hain barria, pieza hau. Eta ez da ez hain barria, esaten dugu, ja barriaren efektu hori ez dozko egiten, sorpresa ez dozko emoten. Orduan ja ez deko ez da barriaren balioa. Hori izaten duzu, por ejemplo? Bale? Norbaitek betzetan dago bardine? Bale, da 1952ko pieza bat. Bale? Iten zala, holan, grabetan ebien, kristonako gramofono, ez, zinta erraldoi bategaz, dakizu horrelak aparatuak, bi zinta deki esanak superhaundiak, baina ziren horregaz, grabetan ebien, bastakitu, mea jolasten pentsau plazan, bai? Eta gero, zinta dala gauza beltz bat, como zinta luze bat, bakizu ez, zer dan zinta bat. Zinta txikitsua bezala, baina haundian, bai? Ba horrek zatiek, ez egoan ez ordenagailurik, ez programarik, ez aplikaziorik, ez ezebez, hartzen ziren maiaren ganean, dana botaten ziren, bai?
eta jakin barik oso ondo, mozten zan gura izagaz, bai, eta gero, iteko adibidez pieza hau, basatitzo guzti horiek berak ordenatzen ebasan bere modura, nahi eban modura, eta pegatzen ebasan. Ez dakit zelogaz ez dut uste, baina modu batean ezakit kola bategaz edo, bai? Eta horregaz iten zan pieza barri bet, zinta barri bet, eta zinta hori reproduzitu iten zan. Ulertzen da hori? Bale, orduan, hemen ez dago instrumenturik, ze dira dana grabazioak. Orduan, ez da musika? Hau, edo bai. Ze uste dozue? Ez jatxoi gustatzen, baina alda izan musika? Bale. Zegatik da musika, lehengo? Ze esan dugu indauala berak grabazioekaz? Moztu, eta gero, zer? Itxatzi, baina ordena konkretu batean. Orduan, berak ordenatu dau soinuak, ez? Orduan, izan daiteke musika izatea soinuen ordena konkretu bat? Izan daiteke? Eta holon, ez dugu esaten, ez polita dala, ez itxusia dala, ez gozadarazi behar dozkula, da soinuak ordena konkretu batean. Edo intentzio konkretu batean, intentzio artistiko bategaz. Ez? Ez izagatik ez? Imaginatuko zuen, kantatzen bat duzu batzuetan, ez duzu, batzuetan ez duzu ordenatzen edo helburu bat euki horretik. Bale. Baina zuk gure zendun kantau, ez? Zuk nahi zendun kantatu momentu horretan, ez? Orduan badeko zu helburu bat. Gure dozula kantatu. Ez duzu pentsatzen orden batekin egin behar duzula. Bale. Eta nahiz eta ez pentsatu, zuk uste oso zure burua librea dala erabakitzeko orden hori? Edo eragiten dotzula zerik ze musika entzun dozun lehenago? Ze zarata dekozun inguruen? Ze erakutsi dotzue zure gurasoek? Zuk uste oso horrek ez dotzula eragiten? Kantatzen dozunean? Lasai, esan. Ez da konsientea, ez? Vale, ez da konsientea, baina inkonsienteak bai ordena bat emoten dozku. Vale, naiz eta guk ez onartu edo ez pentsau, niko entze improvisau dotena, improvisazio ez da existitzen. Vale, osi, da gezur bat, dire gurasoa, gabonetan moduen. Zuk ez badakizu esebez, ez badozu jo inoiz instrumentu bat, ez badozu entzun musikarik inoiz, ez badozu irakurri, ez badozu zuk uste dozue improvisatu aldozula. Segatik, ez deko zulako esebez hor zure buruaren barruen. Bai? Duan, improvisazioa zer da, zuk bizitzen zehar entzun dozuna edo ikasi dozunaren momentuzko adierazpen bat. Momentu horretan nola adierazten dan hori. Baina zuk ez badeko zu esebez buruen, zein gozu. Esebez, ez? Ez deko zu ideiarik. Ideiak ez dira ama berginetik etorten. Bai, ikasten dira, normalean. Bai, superdotatu bai ikasten da bez ideiak. Bale? Bale, bueno. Urrengo diapositiba. Venga. Bitu, azkenengo adibide, igual hau guztetan jatzue gehiago. Abeze uste dozuen. Zer dire honek? Ordenagailuak, baina nolakoak. Supermegasarrak. Izan ziren, laurogei garren hamarkadako ordenagailu, lehenengo ordenagailuak. Zarrak. Eta honek, Robertek egiten dagoena da, ordenagailu horien bitartez, zer? Sortu pieza bat, bale? Ordenagailu bakoitzak bakarrik aldau sortu soinu bat, bai, ze dire oso ordenagailu zarrak. Eta pantailan ikusten dena, da, bideoa sortzen dagoan beste ordenagailu batek, soinu horien arabera sortzen dagoan irudia. Bale? Honek gozarazten dotzue? Ez, bale? Ordenatuta dau soinuak edo ez? Ez zaten dozue? Berarentzako bai, bale, orduan bai. Irudia ikusteak laguntzen dotzue soinua ulertzeko? Bai, zergatik? Bale, soinu berri bat agertzen denean aldatzen da irudia. Eta horrek laguntzen dotzue zetako ulertzeko, apreziatzeko, identifikatzeko. Bale? Orduan, horrek zer esan nahi dau? Gu gizaki moduan zer behar dugu askotan? Nolakoa gara gu? Bisualak, ez? Errezagoa da peli raro bat ikustea, kontzertu raro bat entzutea baino, bai edo ez? Zegatik, ze normalan segaz gidatzen gara, behiekaz, bai? Vale. Horregatik ni batzutan, zein dut ni jo dautenean, zein dut behiekaz? Itxi, zegatik itzi dutez behiak?
Hori da, ze irudiak ze egiten dozku baldintzatu pila bat, ikusten duguna baldintzatzen dozku pilo bat, bai? Belarriak dire askoz zaurgarriagoak begiak baino, bale? Ze begiek beti agintzen dabe. Ikusten badugu zeuzer, ja dekogu prejuizio bat itzela, eta orduan ja belarriak gelditzen dira atzean. Bale? Venga, segiduko da aurrera superarin, zeia ordue da. Bale, azkenengoa, venga. Giza hotzaren edo instrumentuen soinuak edo batzuenak eta besteenak aldi berean kombinatzeko artea halako moldez non gozamena sortzen duten. Sentiberatasuna unkituz, dela alai, dela triste. Musika da alaia edo tristea? Batzutan bai, eta beste batzutan ez. Vale. Adibide bat. Bueno, ja erakutsiko txuet. Hau da musika edo ez? Adi, Ze jotzen dabe emakume hauek? Ura. Pentsatuko zen duen ura aldala jo. Vale, hortik hasita. Tristea alaia, horretako zer da, edo izan daiteke alaia, baina ez dakigun ez esaten daben, momentuz ez dakigu. Vale. Hau sortu zen, hau zen joku bat, bai? Emakumeak doazenean ibaira garbitzera, momentu baten hasi ziren garbiketa horretan soinu batzuk ateratzen. Bai? Ta bapatean soinu horiek ordenatu ziren eta sortu ebizan olako piezak. Bai? Ta joku batetik edo eguneroko jarduera batetik sortu zen zer hau, espresio hau, bai? Emakumeak bakarrik egiten dabena, zegatik, ze emakumeak dira garbitzen dabenak. Vale? Bueno, hori zegara sartuko kritikatzen, baina hor usten dutzuet. Orduen, ez danez gozamena sortzeko baizik eta joku batetik urten dana eta eguneroko jarduera batetik, orduan ja ez da musika, hori. Mal, vale? Ta azkenengo adibidea. Vale, hau zer da? Zer da, zer erabiltzen dabe? Gorputza, vale? Mugitzen dira edo ez? Vale? Orduan zer da, musika edo dantza? Biak, vale? Hau dira nire lagun bi, eta eskatu dutziet baimena hemen erakusteko eta esan doztie. Baina esan mesedez, musika eta dantza biek garrantzi bardina dekiela piezan. Segatik, ze ez badira mugitzen, zer ez da ataratzen? Soinua. Eta ez badau soinurik, orduan zer, ez dira mugitzen. Orduan, biek behar dabe elkarrengan, bai? Ados? Bale, orduen, hau jakinda. Eta hau esan da, ja, azkenengo, falteiak mila gauza, baina bueno, azkenengo hausnarketa holan botatzen dutzuet. Hasieran ze esan dugu, soinuaren bitartez, adierazten dugun arte bat edo modu bat dala musika, ez? Vale. Komunikatzen dugu musikaren bitartez? Vale. Zer da komunikatzea? Zer behar da komunikazioa emoteko? Informazioa. Vale. Eta informazioa zer da? Sentimendua dira informazioa? Osa, komunikazio bat egoteko, ze elementu behar dugu? Eurikazio zuen lenguan edo euskeran. Komunikazioa emoteko. Receptor, emisor, kanal, zer, mensaje, kodigo, eta ez dakit, bueno, bardien da. Musikaren kasuan, emisoreak eta hartzaileak, hartzailea da, hartzen dagoena eta botatzen dagoena, bale. Emisoreak eta hartzaileek, biek, ulertu behar dabe, hizkuntza hori, komunikazioa emoteko edo ez. Ez. Nik hitz egiten badot rusos, ointxe zuek harrapaten da zuen nire mezua edo ez. Orduan, dau komunikazioa? Ez, bale, orduen. Kasu horretan, musika esan dugunez ez dela ulertu behar, bai, nik jodotena, adibidez, nik jodotena, zuek ez dozu ulertu, ze partitura bat ez dozu ulertzen. Bale. Orduen, emonda komunikazioa? Bai, edo ez, esan. Komunikazioa. Emonda komunikazioa, igual beste gauza bat emonda, baina komunikazioa emonda? Definizio horretan ez. Lehengo musika,
hizkuntza bat da edo ez da hizkuntza bat? Hizkuntza bat izateko zer behar da? Komunikazio zehatz bat. Bai? Eta esan nahi zehatz bat. Musikak deko esan nahi zehatz bat. Nota hau da hau eta beste nota bat da hau. Bai edo ez? Ez, bale, orduan, lehenengo. Musikagaz ez dugu komunikatzen, zeiten dugu, zesan dugu lehenengo aldien. Transmititu, baina transmititu zer? Espresatu, ez? Zer espresatzen dugu. Bai? Orduan, ez da ulertu behar. Ez bada ulertu behar, ez da komunikazioa emoten. Da espresioa, eta jazta. Bale? Beti gauz, eske musika da hizkuntza unibertsala. Ez da hizkuntza bat. Bale? Eta unibertsala bez, gu bagoaz gure zetaken musikagaz txinara, emongo da, eurek ulertuko dabe? Ez, orduan ez da unibertsala. Bale? Orduan mito hori, fuera. Bale? Gezurra da. Bueno, gezurra da gure ustez. Bale, ba hori izan da, musika ez da ulertu behar, musika azaldu behar da? Ez da azaldu behar, ez? Da entzutea eta punto. Bale? Orduan, galdetzen badotzue, esan dutzuena orain, eske musika da lenguaje unibertsal bat, bai edo ez? Ez, zergatik ez da lenguaje unibertsala, hizkuntza unibertsala. Ze ez da hizkuntza bat, zergatik ez da hizkuntza bat? Ezin delako ulertu, bale, perfecto. Eta zergatik ezin da ulertu? Komunikazioa ez dalako moten, bale, baina mezua ez dalako zer? Ez dalako konkretua, ez? Ez dalako zehatza. Ez dago mezu zehatz bat, nik pieza honegaz ez neban nahi mezu zehatz bat transmitidutea. Ez neban nahi I am sitting in a room different from... Ez. Bai, nik jodot eta punto. Bai, ez eukazan hitz batzuk zehatzak horren atzean. Bale? Orduan, ez da ulertu behar, ez da saldu behar. Ez da komunikazio horik, ez da hizkuntza bat. Zer gehiago. Zer da, espresioa edo adierazpena. Bale? Musika gozatu behar da? Bai, batzutan bai, beste batzutan? Ez, bale. Behar da harmonia, melodia eta ritmoa musika izateko? Ez. Zer behar da bakarrik imprescindible? Soinua eta isiltasuna. Ze isiltasuna bebai, batzutan importantea da, bueno, askotan, beti. Bai, batzutan soinua baino gehiago. Eta zer behar da? Espazio bat. Orduan, soinuagaz eta espazioagaz, jazta. Eta zer behar da bebai? Zan dugu kalera bagoaz eta entzuten badugu azkenengo gauza, esango estezue. Hau zer alda izan? Zarata bat, Serena, por ejemplo. Taberna batekoa izan daiteke, edo obrak, bale? Bale? Antual? Merkadillo bat, bale? Por ejemplo... Hau? Metroa, zan duzu ez? Bale? Hegazkin bat, bale? Nire zuen jakin zer dan? Da, Usurbilgo Fagor lantegia. Bai, burdin galdategia, fundizion de... Bai, de hierro. Bale. Eta ontsi hau entzuten badozue, hau zer da, musika edo zarata? Bale, oraindik zarata esaten dozue, baina gero jakingo dozue. Bai, da bardin, Zer da bor? Akordeoia. Zeren gainean? Zaratanen gainean. Zer da fondoan? Lehengo zer? Lehengo zarata, eta gainean zer da? Bale, nik esaten badotzuet zarata, entzun dozuzen zarata horiek direla guioan garela fabrika batera eta Stockhausenekin eman modure grabatu dugu zala soinu batzuk eta gero ordenatu dugu zala modu konkretu batean, zer da, zarata edo musika? Musika. Bale, orduan, lehengo, ez da behar instrumentu bat ganan egotea musika izateko, bai? Kompositoreak edo artistak badau ordenatu edo jarri modu zehatz batean, bai? Ja ez da kaleko zarata, ja da musika bat, bardinatan olakoa dan, bardinata, baina dau intentzio bategaz egin da, bai? Ordena konkretu bategaz. Ados? Konklusión. Zer da musika? Zer atara dugu hortik, ez? Bale? Bueno, ba eskerrik asko, eta baeko zue galderen bat, ba esan, bale?